Kaixo, hemen txera horre bai, eta gaur nator hipopresibotako saio batekin, eta gaurko saioako baloia handi bat berdeu, bai? Ez badakau baloiikan, bueno, baliketa berdinaz, baino, baloi gabe, bai? Bale, aziko gea, belauniko eskuak. Jarriko ditugu baloian gainean, belauna berrian zabaleran, bizkara luze, eta hankeko bihatzak bakarrik apoiatzen ditugu lurrian, bai? Taloiak kanpoa bebira, zorbaloa belarritik urrunduta, eta bizkara luze. Aziko gea, hiru arnasketa lekuan, eta amnea hipopresiboa ite deu, atzian, besuak luzatuta aurrian, eta ipurdiakin atzea eramango deu, bai, hipopresiboa hemen ite deu, eta bueltatu ite gea, hiru arnasketa, eta hipopresiboan atzea. Zei aldiz hori dana, bai? Benga, hasiko gea, hartu arnaza zurrendikan, eta bota huetikan, bat, hipopresi bat aleo, zahietxetatik atzen arnaza, abdominalak ondo rekuperatzeko, bai? Eta zorbalda relajatuta, baina, hirugarrena.
Ba, leos ondo. Ondo. Ikusi gain kanola sartzean, konstiente izanea, abdominala, emango dutxilbora bizkarreruntz, eta gora, bai? Eta mantendu horre, eta hiru arnasketan beti rekuperatu ondo. Bale, urengo ariketa, posizio igualen, bai? Hiru arnasketa ingoitugu, eta amnea botako du gorputan pixua, aurreak apoiatuko ditugu eskulturak eta ukalondok baloian gainean eta hemen ingo dugu amunea, bai? Hemen ondo sartu abdominala eta mantengu hor amunean, fuerte abdominala, ez badegu ondo indartzen lumbarrak aurrea dihoazki eta mantendu behar dugu hor bizkarra luze eta ipurdinare bai aurrea botatze dugu. Hau ez, hortxe, bai? Beste sei aldiz ingo dugu, hiru arnasketa eta hipopresibua. Venga, goatu bizkarra luze, sorbaldak belarritik urrunduta, taloiak kanpoa begira. Venga, hasi arnaz hartzen.
Ondo? Bale. Ba, guen ningo deu. Ba, loian, xerita, bai? Ni jarriko naiz. Lateralian, zueko beto ikusteko hipopresiua, bai? Jarriko itugu hankak gerrian zabaleran, bai? Hankak ondo apoiatuta lurrian, bizkarra luze, eta besuak jarriko itugu iztaraldea, bai? Betire goatu, tentzillo neon berdula, ez relajatuta, bai? Ukalonduak zabalduta, kanpoaka, eta zorbaldak eta saietxak ondo irekita, urrundu zorbalda belarritikan, eta bizkarra luze, bai? Ingoitugu, hiru arnasketa, eta hipopresiboan besuak gora eramango ditugu eta gorputza botako deu aurreaka, bai? Ezkukin, bultza gora, fuerte abdominala, eta mantendu bizkarra luze, eta ukalondok, erori gabe mantendu ondo zabalduta, eta zorbalda relajatuta. Bai? Sei aldiz. Benga, animo. Asingo behartu, arnasa.
Ba, listo. Gaurkoz nahikoa, bale? Espero edo gustatu zaizuela eta zerbaiterako balio izan dizuela gaurko saioa, bale? Urrengo arte, agur!